beti euskera egiten duzue? Bueno, batzutan. Batzutan. Baina batzutan bromak egiten ez. Bueno, laierekin bai euskera zaudetela hitz egin, baina batzutan azten zait. Ikusi, egin un lagun bat oporretan eta ere batzutan hitz egin behar zion erderaz eba ezekin asko euskeraz. Por ejemplo, guk egin genitun lagunak Paula eta Naike euskeraz hitz egiten, ez? Eta euskera dengatik ezagutu ginen. Eta zuen etxean? Nire aitona ezekien euskeraz, baina aita saiatze eta jabaki nola esate da kaixo eta agurra. Nire aita oso euskalduna da eta oso txiki da zen eta bakar euskeraz zakin. Nire ama ikasi zuen hitz egiten euskeraz autitan zergatik oraindikan eskolak ez zuten hitz egiten euskeraz. Eta gero ja apuntatu zen praktiketan eta ja badaki asko. Nire aita hitz egiten du gehiago gazteleraz. Nire ama eraita. Baina nire aitarekin beti euskeraz hitz egiten dut. Nireak oraindikan ari dira ikasten, baina ez dakite asko. Nire aita ez daki euskeraz, baina katalanez hitz egiten dugu. Erderaz hitz egiten badute edo imaginatu Kolombiakoak diala erderaz hitz egin behar da edo euskeraz lagundu hitz egiten. Erderaz hitz egiten ez dugu ezer konpontzen. Saiatu eta saiatu gauzak lortzen dituzu. Ez bazera saiatzen ezer, ez ez lortuko. Gure gelara etorri zionean neuk eta frien ajuntzian ipira. Ikastera euskeraz eta oraindik juntzen dira. Eta esaten dizuet denoi saiatzeko euskeraz hitz egiten behar badin badezute laguntza guri eskatu, bale?